zuekin, bai ala bai. Eta orain egiten dugun deia da, orain ere behar dugula, eta ia ote den katakrak ere beharrezkoa komunitate horrentzat. Edoi Etxarte, arratsaldeon. Kaixo. Ze moduz? Ongi, zu? Ondo? Bai? Ondo? Zu gonbidatu eta beti opariekin zatoz? Bai, gure guzta, ez da? Parte bat gelditu dela hor biltegian, eta orain hasi dela liburu dendetara iristen, eta? Osasun krisiak, bestelako krisi batzuk ekarri ditu. Bai. Katakrak, argitaletxe, besteak beste, honelako lanak egiten dituen argitaletxea da zuena, liburu denda, ezaguna, kantina, goiko aretoa, gauzasko sortzen joan zarete pixkanaka katakraken, edoi? Bai, hasi eta segituan gainera izan genuen zure bisita, eta pasa dira, ez da, 6 urte luze, eta hori izan da, eta orain ikusiko dugu, zer izango den, zer mantenduko duen zegoen horretatik, eta nola pentsatzen dugun bereziki uda osteko mundu horretan, ez? Hasieran, eta liburu denda ezagututa, gainera zen liburu denda berezi bat, filosofia batekin sortzen zena, apurtxu bet pentsamentu kritikoen lantzeko bada zuen helburua bai, eraldaketa sozial sakon baterako tresnak eskaintza jendeari, topagune izatea, eta apurtxu bet topagune izatetik gero kantina hori, apurtxu bet goiko areto hori, argitaletxe, horrek dakarren lan guztiarekin, argitaletxean filosofia bat, edoi, euskarara ekartzeko ezinbestekoak diren gaiak, itzulpen gintza egiteko, zeuek sortzeko liburuek, lan asko dauka horrek. Bai, lanaldiak, lan nahi baldin bada arrunta, gero lan bolondrez pila bat, lan militante handia, esan dute gainera alor guztietan. Batetik argitaletxean berean, ez dakitzen bat liburu, militanteki itzuli diren, zuzendu diren, jende askoren laguntza, ez da, komunitatearen laguntza, alor iaia guztietan, ez? Zuk aipatzen zen ongoiko aretoarena, ez? Areto bat dauzkan hilean 20 eta 40 ekidaldi artean, ikasturtean zehar, ez? Noski, eta 0 euroko aurrekontu bat aldi berean, ez? Orduan, hor koordinazio lan egiten duzu, baina proposamen gehienak inguruti datoz, ez? Ez duzue kobratzen, erabilera hori, gainera espazio bat uzten duzue. Iruñean, bestela elitzatekena egongo, gai konkretu batzuei dagokienez. Bai, hor jaso izan ditugu diru ekarpenak, egin zitzakenarenak, ez dakit sindikatu baten fundazio bat, ez dakit nor badauka diru bat, baina egia da diru hori ez dela nahikoa izan inoiz, ez? Eta egia da baita ere, pentsatzen ari ginela hori nola egin bideragarriagoan bada, ez? Baina orain ikusi dugula, komunitateak hori babesten ez badu, ez dela posible izango. Dei egin duzue, zuekin bai ala bai. Hori da. Hori da, irakurri duguna, eta sare sozialetan eta zuen kanpaina bazkideak, bazkide ideia, esaten zabiltzena, eta lagunei, eta laguntzeko preste egongo litzatekenari deia, bestak beste esan duzuelako, bizirautea dagoela momentu honetan bai jokuen. Bai, Katakrakeko kide Fernan Mendiolak esaten duen bezala, Katakrak sortu zen komunitate bati esker, komunitate batek bultzatu zuen, eduki genituen eta oraindik ditugu mailegu militanteak, berkami bat ere egin genuen martxan jartzeko, eta horrez gain 200 lagune parte hartu zuten garaian tontzelan horietan guztietan, ez? Eta komunitateri esker jarraitu du bere bizitza osoan, ez? Eta orain egiten dugun deia da, orain ere behar dugula, ez? Eta ia ote den katakrak ere beharrezkoa komunitate horrentzat. Eta berreskuratzen, Mikel Aguak abesten zuen abesti hura, ez? Bertolt Brechten antzezlan batekoa Pariseko komunari buruz, ez? Hau dena oso liburu denda baten ohiko dinamiketatik datorren zerbait, ez? Beti testuak, bakarka ezin da, ez? Eta orduan, izan beharko da jendeari esker, ala ezingo da. Eta pixka bat, urgentziaz, eta alik eta modurik eta esplizituenean, eta zentzu horretan, pozik gaude orain arte jaso dugun. Norentzat deialdia? Iruñekoentzat edo danontzat, zabalik? Guk zabala egin genuen eta modu zabalean jaso da. Eta hasieran erdi txantxetan eta iaia eszentrizidade bat balitz bezala hasi ginen esaten
nongo jendea ari zen bazkide egiten, sareetan, ez? Eta horrek jarraitzen du. Gaur goizean jakin dugu, Bizkaiko herri txiki bateko bat egin dela bazkide, eta Iruñeko ezakiz auzonekoak, eta barrez. Eta, adin guztietako jendea, modu batera labestera, Katakrak badelako eraikin batean dagoen proiektu bat, eta beraz, logikoki Iruñerrian baldin bazaude, aukera daukazulako eskaintzen dituen gauza guzti horietan parte hartzeko, baina liberean bada baita ere, ezakite, periferia distiratsu horretan, gune bat baita ere Iruñerrian bizi ez den jendearentzat, ez? Eta horrek esan nahi du, aldi berean dela Altsasuko gurasoek prentsaurrekoa ematen duten tokia, ala Pirritx eta Porrotxek, eta baita ere dela, ezakite, Manadaren manifestaziora dijoan jende horrek, tragu bat hartzen duen tokia manifara joan aurretik, edo dela herri txiki bateko liburu dendara iristen den Silvia Federiciren liburu hori ere bada, nolabait, neurri batean ez, Katakrak ez. Zuen ahulgunea da zuen indargunea, eta zuen indargunie da ahulgune egiten duena, orduen, nahi dut esan kondenatuta honetara, aukera oso argia daukazuelako zer lortu nahi duzuen honekin, eta azkenien gauze komertzial bat sortzi espadan desan didazu, Silvia Federici bat ekarri egiten duzu Iruñera gainera, zemat elikatzen gaituen zelan egiten duzuen guztia, geurera ekartzen, ez da, euskaraz irakurtzen, honelako irakurgaiak geuri eskaintzen, hori da, indargunie, baina hori da ahulgunie bai, ez da? Bai, eta bereziki momentu honetan, ez? Klasikoa, ez? Indartsuago bihurtu diren krisi bat, eta txikiak garen, txikiago ere bai, ez? Eta, hor jokatuko dugu gure neurria, ez? Zer egin bazkide egiteko, zer da, eskatzen dana? Aukera diferentea daude, ez? Alde batetik dago aukera ekarpen puntual bat egiteko, eta bestetik dago, oro har jende egiten ari dena, ez? Eta da urteroko ekarpen bat egitea, aukera diferentea daude, 60 euro, 120, 500, hortik gora, eta ekarpen horiek atzera detailetxo batzuk dauzkate, argitaletxeko liburu bat opari, bazkide egingo zarenean, urteroko bazkarira gonbidapena eta barez, baina hori da proposatzen ari garena. Helburua edoi 1000 bazkidera iristea izango litzateke, hori da irakurri duguna, ia 200 edo zabiltzate momentu honetan. Bai, gaur goizean 203 eta ia iristen garen uda bukatzera 300ean, eta jende optimistak ez, baitan egun zulegoan esatezua, gabonetarako 500, ez, ikusiko dugu noraino iristen garen zentzu horretan, baina egia bada ere, momentu larri badela, badaukagu ere alako poza, ez? Eta ikustea, aspaldiko lagunak, aspaldi etorri ez direnak, ala igual etorri direla Katakrak 4 alditan. Baina, gero gure baditugu beste datu batzuk, ez? Guk badugu hori audioen gordailu bat, Katakraken egin diren liburu aurkezpen, solasaldi, edabidetako kolaborazioena, ez? 600 audiotik gorakoa, eta badakigu Bilbo handian desente entzuten direla, esaterako, ez, horko kolaborazioak, ala badiko dugu Ameriketan entzuten direla, horre, egon diren hitzaldi batzuk, beste inon gertatu ez direlako, adibidez, ez, ala horre egon diren ikastaro batzuk, beste inon gertatu ez direlako. Hor, adibidez daukagu polimaitasunari buruzko ikastaro bat, eski astero, 10 lagunek entzuten dute, eta guk badakigu ze udalerritakoa diren, ez, eta orduan, baduela zentzu bat ere, ez, Iruñerritik kanpoko jendeak sentitzea babestu behar duela, ez? Kontu interesgarriak biltzen saiatzen zaretelako, esan duzu, beste inon aurki ez daitezken kontu asko, kasu askotan, eta 1000 bazkideren, azkenien zenbaki hori jartzearen horrek esan nahi duelako, pertain bat edo, eta aurrera begira, jarraitu nahi duzuela honekin guztiarekin. Bai, hori da, eta gainera, aitortu behar da, unea izan dela beltza, benetan. Hasiera batean ez, ze pentsatzen dut jende askok bezala, gure buruan esaten geniola, izango da 2 asteko etenalditxo bat, eta gainera gero itzuliko gara lehen zegoen horretara, ez? Baina asteak aurrera joan diren nenean,
guk adibidez hipoteka handi bat daukagu, ekonomikoa, ez da metafora bat, ez ordaintzekoa, ez, gastu finko batzuk badauz, kasu, ez. Orduan, bueno, guk mailaren gainean eduki dugu galdera hori, eta da, zera hasi behar gara pentsatzen, nola ireki berriro, ala nola itxi, balik eta kaltetu gutxien izan da, ez. Erabaki dugu aurrera jarraitzea. Eta bueno, hori da gure plana, ez. Deialdia egingo dugu, liburu hau nahi nuen. Silvia Federici, bestak beste jarraipen handia egiten diozue. Emakume honi, Kaliban eta Sorgina irakurtzen egon nahi konfinamenduan. Bai, Bai, azkenien. Esan dut, hartu eta irakurre egingo dut, eta azpimarratzen abielez, Orrialde Bakotxa goitik bera, bortzen abil, astiro irakurten. Zeri buruzko da hau? Bueno, beira, hori da novela labur bat eta bi ipuin, Iñigo Orrokek ekarri dituenak, eta kontatzen da frankismo garaian, Portugaletik alde egin zuten 1.700.000 portugesek, asko arrazoi politikoengatik eta beste askok arrazoi ekonomikoengatik Frantziara. Eta horietako asko pasa ziren Frankoren peko Espainiatik, batzuk baimena zuten eta askok ez. Eta orduan hor egon zen migrazio mugimendu masibo bat eta kasu askotan pertsonen trafikoa. Gaur egun existitzen dena baita ere munduko toki askotan, baita ere hemendik gertu daukagun bidasoako mugan, ez? Eta hor, fikziotik kontatzen zaigu hori, eta hain justu ere, Manuel Tiago idazle portugesak, baita ere sartzen du Donostia, sartzen du Donibane edo Itzunen da joan itxasontzi bat, eta hau da, bueno, nik txantxetan esaten dut dela Portugalgo sarrion handia, ze urte luzez bizi izan zen gizon batek bere bizitzaren bukaerar arte ez zuen esan bera zela Manuel Tiago. Orduan Manuel Tiago zen idazle oso ezagun bat Portugalen, bere fikziozko lanekin egin izan dira filmak eta barrez, baina inork ez zekien nor zegoen atzean, ez. Gure kamara lankidei esango diet, banatuko ditugula zozketa egin beharko dugula, ia zein eraman bakotxak etxera. Sorginek, emaginak eta erizainak dena nahi dugu, Kaputxinski dako torratzien, Kristego fusilarekin zederra bebai, liburu bikain hori bebai, basabiltzate gauza derrak egiten, edoi, jarraitu beharko, bazkide beste bat apuntatu beharko duzu, apuntatu beharko nozu, behar direlako onelako espazioak, azkanien eskatzen gabiltzan, eraldaketa sozial hori eta beharrezko hori egiteko. Etorri beharko da bai ala bai? Hala espero dut eta mi esker txoko hau emateagatik hori ere. Galdera zan, Galdera zan. Ia etorriko dan, ibili zarelako asko irakurtzen zaitu dalako nik zu, eta ibili zara, apurtxo bet konfinamenduan danok ibili gara, erroak astintzen, eta etorri beharko da? Ez dakit, lehengo gunen entzunion Petxiri hemen pixka bat horrela eskorra, ez? Eta Petxi izan genuen guk, izan dugun une berezienetako segurazki azken hilabetetan, ez? Kontzertua eskaini zuen gurean, akapela, ez? Bazabat zirraragarria, ez? Eta ia esan berak hemen planteatu zuen tonutik ni neu nahiko gertu sentitzen naiz, ez? Uste dut zaila izango dela, uste dut oso garai latza datozela, eta ikustea besterik ez dago gure auzoetan zer gertatzen ari den, ez dakit, gure alabari zapatak erosi dizkiogun den da itxiko dute, loreak erosten ditugun den da itxiko dute, gure haurtzaroko jostaioak erosi ditugun kide jolas den da Iruñean itxiko dute, Katakrak dagoen kalean dagoela algodonera denda mitikoa eta itxiko dute, badago Ataun erregalizen denda eta itxiko dute, orduan panorama oso beltza da zentzu horretan, ez? Bueno, ez dakit. Batzutan ez da ona ez da ere ikustea esperantza irudi beltz horietan, ez? Gunaiko genuke beste kide askorekin batera, eta momentu honetan gainera laguntza eskatzen ari diren horiekin guztiekin batera, guztiok iriz gaitezen ez bidaiaren amaierar arte, eta gainera izan da benetan bidaiaren amaiera bat eramango gaituena lurrobe batera, ez? Eta ez da ere, virus honen aurretik zegoen mundu hortara, ez? Bai ala bai, egin beharko, orduen. Zuekin, bai ala bai, interesa daukanak, Katakraken bazkide egin, eta honelako altxor txikietara gerturatu, asko
jasoko duelako trukean bebai. Edo Etxarte, mila esker, hurbiltzearren berben lapikora. Mi esker zuei. Etxeko guztiei, badaukagu plana, urrengo egunetarako, urrengo orduetarako, urrengo tarte luzerako, gozatu liburuekin, gozatu kulturarekin. Eskerrik asko horregotiarren, bihar arte.